begiek mintzen naute, zure ahoak beldurtzen hau. Kaixo denoi, gaur egun baladetan, kontzertuetan mobil altza eta hola ibiltzen gea, bai. Garai batian metxerua piztu eta hola ibiltze ginen. Eta garai batian aintzinan duela ingote zuten. Kandela batekin agian, ez dakit. Bueno, hain da polita kantua. Zure begiek mintzen naute. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Mikel Márquez. Ongi etorri, zer moduz? Plazer bat. Plazerra guria, eta hori handila. Leno garai baten, txiskerokin ibiltzezian. Gaur egun ja, mugikorrakin, ez da? Bai, gaur egun mugikorra daneako erabiltzen. Daneako, Zoritxarrez. daneako. Gu garai batean badakik gitarrak afinatzen genizkian belarriz. Bai. Hartzen genuen referentzi bat eta belarriz afinatzen genizkian. Gaur egun mobilakin afinatzen dira. Mobila jarri, eta din. Ja, ez dakit gai izango gineaken mobilik gabe afinatzeko. Atrofiatzen... Hoi gertatzen zaitenek, leku batetik bestea jute denean, leheno esateguan, hirugarrengo etxe gorrian eskubita intza, eta gero bestean area, eta gaur egun GPS-a jartzen dut. Bai, ni ere gotzen ez, aurreneko aldiz txurdinaga junitzen ean Bilboa, jute ginean Andaluzira, eta beti mapak erosi, o Frantzira, eta mapak erosi, gelditu bidean bazterrian begiratu. Michelineko liburu potolo hori, ez da? Pasatu deu, ez dakitzen kruz eta berriz atzea, eta berriz bila, eta... Baina, ego aiz, garaieko aiz, txiskerokin ibiltzeituanak, ez da? Txiskeroekin, bai, daneako. Daneako. Hoi baino lehenuo, ze belakin ibiltzeituan bai? Pentsatzen dut, bueno, Edisonek asmatu zian bombila, ez? Bombila, bale. Edisonen aurretik, izango guan, bueno... Kandila. Bai, kandila, zeakin, oliluakin, ez? Baliteke, balian oliluakin gainean, Claro, oliluakin izango guan, orduan, karo, hor ere, ez egin nik, hor aurre hain dugu, atze hain dugu, zein dugu. Hor gitxastik. Bueno, Mikel, eta hemen, gezurrari zor, zen bagarrena? Haudek nere 14garrena. 14garrena? 14garren diskua, bai. Zen bat urteia, holtza gainean? Ba, ni hasi ninduan, nik aurreneko oroitzapena diat nere izena hola kartel batian, ofizialki eta bar, izan nuen 1988an. Zortzian, Oiartzungo auzo batian, Gurutze auzoan. Eta orduzke ustik, ba, bueno, ze esango ipaena gelditzu. Eta gelditzu. Bueno, eta zukalden ibiltzea laiz. Bai, tarteka jarduten hau. Bueno, bai, ni elkarte bateko bazkidian hauk, hori Jon Bizin hauk gaur egun, eta Aldapako bazkidian hauk, eta han jarduten hauk tarteka, lagunekin eta bar, eta etxiane bai. Baina gure bizitza azeleratu hontan, geuta gutxiago, Ni oroitzen dut oain 15-20 urte gehiago egiten genula etxian. Oain gehiago da. Bueno, alabak eta ja, eta erresago da menuan umaiten jan, opi pintxo, ogitarteko bat. Zehose errex eta ez gaitu komplikatzen eta egila da, hortane, oixe, galdu deula. Galdu deula eta atzea igual inbiako deula pixatu. Bai. Bueno, elkarrekin ningo deuna da gaur gozokintza. Ondo, maravilla. Txokolat eta banana opila ingo deu, eta aldi berian goxatu hemen Mikelekin. Adi launak saio eharrat horreta. Bueno, lagunak eta Mikel, esan deun bezala, txokolate eta banana opila ingo deu, eta hemen dazkau, osagai haue guztiak inbertu bestera ontara. Hemen dakau, ontzila, papela jarriko dugu bertan, eta papelan azpin, lehendabizingo deuna da, platano moztu, banana, eta puxketa jarri, behian, dana, geruza guztia estali artean. Azpi bat diteko. Eta azpi horrei, gainetikan botako diou, azukre, esti eta ur pixkat egindako karamelua. Karamelos estaliko dugu, eta hor gainen gero hemen sartuko dugu, orea. Eta orea egiteko, ingo duguna da. Platanua ikusten zuen bezala ez du behar dira hon behar,
hori antzea balin bado eta puntxito desentekin, hobeto. Osea, xamurra, gozo puntua gehiago emango jo, eta zapore gehiago emango jo. Eta bingo deuna da, sardezkakin ondo zanpatu, eta behin ondo zanpatuta daunean, gainuntzeko osai guztiago eta berrizkio. Eta hemen dakau, azukria, estilla, olioa, gazta krema, arrautzak, esentzia dakau hemen vainillana, irina, legamia eta kanela. Eta hori dena ingo du, ondo nastu, eta lehen da bizin deun nasketa horren gainen bota. Baitaren nastuko dio txokolatea txikin da. Eta orduan, platano eta txokolate opila izango. Hoi labian bukatuko dugu egiten, eta gero ateatzen deunean, lagungarri bezala ganax bat ingo dugu. Ganaxa da, esne gaina eta txokolatekin nastutako krema bat. Krema egiteko, ingo deuna da, esne gaina berotu, txokolate gainea bota, eta horrei kurruskari puntu bat emateko, ingo dituguna da kakaoete horiek moztu, sartaiti pasa, tostauta utzi, bertan gaiture bai, eta hori ja ostutzen danean, ligauta gelditukoa, eta platera eratzen duen gainean, pixka gainean botako jau, eta menta batekin bukatuko dugu historia. Ados? Bueno, maravilla. Ea rein dugu erkoan, ea rein bihar dugu erkoan bai. Bueno, nik ingotena da, martxan jarri karamelua, eta platano hauek hemen azpin jartzen jugu naiz. Eta beste aldein berduna da, behitu. Hemen, 3 platano hauek zuritu, eta hemen boltxontan zanpatzen jungo zea, bale? Bai, behitu, emango izut hemen sardezka, eta honekin txiri, lasai, baino garrantzitsuena zuen entzutia, Mingaina joan du eman, da. Hortan etzekau fallo. Etzekau fallo. Baitu bi. Bueno, esan deken bezala. Bai, esan dek, 88an hazitzala, betu ni 3 urte txonintxezkan, eta hiri holtzetan ikusi jau, zenbat festetan, zenbat lekutan, eta zenbat herrialdetan ebai ontzean, ez da? Bai, bueno, zautzalde hortan, ez? Nik uste bastar guzitan, ez? Auzo desberdinetako, bai festetan, bai, bueno, ez, areto ere, bueno, nik zautzan, ez dakit, kontuak gata beharko nituzke, baina 4, 5, 6, 7 areto desberdinetan egingo nituen emanaldiak, ez? Eta, bueno, gaur egun zarautzakin ere badut harreman handia, ze bertako musika eskolan ibiltzen bai naiz ere, ez? Oida. Beraz, bueno, zautza gure, bueno, bigarren etxia, ez, gure... Etxetako bat. Bai, hoi da, etxetako bat dudik ez. Bueno, eta gero ere bai, atzerrian, nune txaibili, ez da? Ego Amerikan, ez dakit Ipar Amerikan, Asia alden, Europa mailan, ez da? Bai, suerte izan dut, gure kantagintzak ireki didan atetako bat, ez, bueno, profesionala edo diruarena eta kariñoarena zaparte, ez? Izan da bidaiatzeko aukera hori, ez? Bidaiatzeko aukera eman digu. Eta bai, esan duzu bezala, bueno, Ameriketan, estatu batuetan, leku mordoxka batean, ez? Eta, bueno, ezeren okarrik ez dala, ja igea zaro ontarako ere prestatzen beste bidaitxo bat, estatu batuetara, han ezagutu genuen Joni Kurutxet, bersolari, han jaiotako bersolari bat, zean San Franciscon, eta ura ezagutu genuen eta omenaldi bat egingo diote. Eta omenaldi hortara ere, gonbidatuta nago, eta beraz, aurten ere, buelta bat ingo dugu estatu batuetara, ez? Eta hortatik aparte, Kuban izan naiz kantuan, izan naiz Argentinan, ez? Ameriketan, Venezuelan ere, garaiotan, ez, pixkat, zera ez, bueno, modan esan behar nuen, baina, ez, komunikabidetan dabilen Venezuelan, ere ibili izan geha, hori Ameriketan, eta, bueno, Argentinan ere, ez, Argentinan ze esanik, ez, Argentinan zenbat euskal etxe daude, ez? Estatu batuetan baino gehiago igual, eh? Eta gaina, behaien nola bizi duten gure kultura. Bueno, behaien are bai izan dakoa dana, ez da? Osea, kantuen aldetikan, pelotarik, ez da? Dantzarik, bai, asko bizi dute, ez da? Behaien... Bai, hemendik eramandako kultura alegia, ez da? Eta bai, mantentzen dituzte, dantzak hizkuntza mantentzea da zailena, ez, noski, ez, han bizizarelaik eta hango hizkuntza erabiltzen duzu, ez, baina beste gauzak mantentzen dituzte, gehien bat kantua, dantza, pixkat hori, ez, hori mantentzen dute. Eta gero, labur, ez, suertea izan dut, adibidez, Xangaiko Euskal Etxean kantatzekoa,
edo, bueno, Europan hainbat herrialdetan, eta bueno, hori, bueno, Nola da publikoa? plazerrutxa. Nola da publikoa? Asko aldatzen da, ez da? Bai, Shanghai leku batetik baten egon bestea, da, bai. Argentina baten edo hemen Euskal Herrian bertan, ez da? Bai, ze Shangaiko Euskal Etxeko publikoa adibidez, da gehien bat hemendik joan dena lanera, ez? Jende gaztia da, ez? Ezakit, kooperatibatako langileak, eta bat eta beste handaudenak pixka lekutuak, baina denboratxo baterako, lanera joan dienak, ez? Eta oso desberdina da hori, edo ezagit, estatu batuetan han jaiotako, edo inkluso bigarren, hirugarren generazioa direnekin, konparatuta, edo, zean, ez? Bueno, Argentinan, edo, ez? Desberdina da, ez? Parisen adibidez ere oso desberdina da, beste Euskal Etxe bada, erabat, bueno, iparraldeko jendea, siberutar pila bat eta beste, ez? Baina, bueno, badu, ez? Euskal Etxe bakoitzak badu bere nortasuna. Bueno, Euskal Herrian publikoak duen bezala, Bai, oso segun desberdina pastarretan da. zauden, ez da? Oso desberdina da Lekeition kantatzia edo Hondarribian. Claro. Bueno, bai, hori Eta, oso... nun dia euforikoagoako, nun etortzen dira gehiago, nun abesten dute gehiago, edo... Bueno, orokorrean... Zertan desberdintuko zen dituen? Nik esango nuke, nik beti izaten diot alabari eta ni ere saiatzen ez praktikan jartzen, ez? Guk taldean, ez, musikarien artean beti esaten dugu nafar bat jarri behar dela zure bizitzan, ez? Vale. Nafar bat eukitze baldin baduzu musikari bezala, edo nafar bat baldin baduzu zure inguruan, ongi joango dire gauzak, ez? Teknikari bezala edo dana dalako, ez? Eta argina notarrak handik itxatozti, eta hon pixatorik hori gustatu zai gordun, gustatu zai. Baina bai, nafar bat baldin baduzu zure bueltan, eta horregatik esaten dut, ez? Nafarroa beti da oso plazer bat, ez? Nik beti oroitzen dut, bastanera, lehendabiziko aldietakoak eta joaten ginenean kantatzera, gozada bat zen, jende guziak nahizun berekin bazkaltzea, jende guziak nahizun beren etxean gelditzea, garai horiek izugarriak izan dira, ez? Bueno, mundu aldatu da, baina jarraitzen dut nik hori esaten. Jartzazu napar bat zure bizitzan. Ona. Eta, geho adibidez asko aldatzea Asian edo Ameriketan, horre desberdintasun asko Bai, ez da? claro, Ameriketako jendeakin alde batetik hizkuntza mailan, ez? Badugu, ez? Bueno, esan edut Argentina eta abar, ez? Badugu erreztasun izugarria, ez? Hitz egiten dugu normal, ez? Eta Asiara joaten zaenean, izan zehazu Txinan edo olako lekuren batean? Indonesia aldean egon naiz, eta Singapur aldean, baina Txinan da Japonen da naiz, egon dikan? Ez, Txinan izugarria da. Egiten duzu, saiakera esate duzu. Bueno, behingoz ikasikoet, komunaren edo hotelaren simbolo hori, nola kristo dan, eta ez da un modui. Ez da un modui. Eta gero askatzen zaituztenean edo askatzen zarenean, edo eskapatzen zarenean giatatik eta hola, ez? Zaude, erabat salduta eta galduta, da pasada bat. Beste guztiz desberdinan hizkuntza da, eta ez dakite inglesez askok, eta momentu batzutan, larri ere bai, esaten duzu, nik asmatuko aldet bueltatzen hotelera edo, hemen ze kristo. Azkenian beti ateatzea. Bueno, eta, badao, bai, oso ondo. Hoi betu, umia ipapila emateko bikain dago ja. Eta bueno, arrautza gota eta irabiatu pixkat. Eta adibidez, baldao atzerrian lekun bat, hor, arantzatxua kasuna eta zengo jungo sinala eta gondikan ez tezula euki aukera joteko. Ez, leku askota joango nitzake. Beira, adibidez, Mexikora nahi zaleatu. Eta Mexiko hain, eta guri hain beste gustatzen zaizkigu rantxerak, eta, rantxerak eta garai batian, ez, jendeari. Eta begira, orain modan ere, nola dauden, leno los guajalotes, eta gero los zopilotes, eta puro relajo, eta la txama, eta hor, lotu behar dezu zerbait ordu nara. Zerbait behar da, Mexikorekin. Eta, bihar bertan badakitak azula, kontzertua Getxon, ez da? Getxon. Getxon gara bihar, Getxon, musike barrin, egingo dugu emanaldia, gure, pixkat esplikatuko dut, guk egin duguna diskontan, gezurrari zor hortan, izan dira, hartu ditugu bederatzi gai, bederatzi aitzeki, ez? Eta formulatu ditugu bederatzi gezurren inguruan, ez? Gizartean dauden, gaur egungo, gai, pixkat puri-purian daudenak, ez? Baino gezurraren ikuspuntutik, ironiaren ikuspuntutik planteatuta. Orduan, egin dudana da, bederatzi bersolariri eskatu diet, bederatzi berso sorta egiteko,
eta nik egin ditut bederatzi Kantu bilakatu, doinu berri, bai, eta bai. kantu bilakatu. Ez? Ados. Eta aurkezpen hoietan ari gara bersolari bat, edo bersolari bana eramaten saio hoietara. Orduan, bueno, emanaldi guztiak dira bereziak. Osa, beti ongo dira ere bai kolaborazioak, eta horretak nik utziko ditu ere bai bertsolari. Eta Alaia Martin izango da gurekin, Getxon adibidez, ezta? Eta musika mailan, nik musikari bezala, musikari laguntzaile bezala estenatokian, nitaz aparte, Arkaitz Miner eta Iker Lauroba. Ditugu. Orduan, bueno, gure hirukoteak ematen du, sakea eta bersolariek. Errematea. Ederki ematen diote errematea. Vale, Eta hortxe, bueno, bersolari mordoska bat, adin desberdinetakoak, Xabier Amurizatik hasi, Andoni Egaña, adibidez, Beñat Gaztelumendi, Oiana Arana, Ane Labaka, Alaia, Jon Sarasua, Odei Barroso, eta ez dakit norbait aztu dudan, hola desordenatuan esan ditut, baina nik uste hoiek. Eta orduan holtza desberdinetan, herri desberdinetan, topatuko ditugu bertsolarik bai? Desberdinak. Egin ditugu aurretik egin dugu Beñat Gaztelumendikin Donostian, Oiana Aranakin Eskoriatzan, egin dugu hori Jon Sarasu etorri zen, erdi hori otarra da bera ere. Eta Ibezela ere bai, ez da? Bai, hori otartua, Vale. Eta zeakin ere egin genuen, Xabier Amurizakin egin genuen ere, berri zen. Kanpoa jungo zeare bai, atzerrira basoa zen bira berri honetan? Emanaldi honekin ez dut oraindik planteatu, ez? Oso bersolaristikoa da, eta oso konkretua da, ez? Nik uste kanpora joaten garenean, gehiago erabiltzen dugula, bueno, kantu ezagunagoen eta bidea, ez? Baina, bueno, honekin zergatik ez, Zergatik ez. Dena planteatu daiteke. Moitzen basea lotuko zuzeo ze. Ez da bate idea txarra. Eta, geho, kontzertu berri hauetan, bira berri honetan, zuei beti musikariei gustatzen zaizue, zuen diska berriak plazaratzea eta kantu berrik. Baina, aizen mitikoakin, hor betiko kantake bota beharko dituk ez da. Eskerrik asko, bai. Batzen hau, kotxe batian, kaset bat entzute zen utela eta noiz bait kontatu izan direk, ez? Anekdota eta barrez. Kantu erotikoen, bueltan, eta bai. Bueno, nik saio hauetan egiten ari garena da, lehendabizi aurkezten dugu diskoa, 9 sorta horiek kantatzen ditugu, eta pixka kontestualizatzen dugu hori, eta gero, bueno, amaiera aldean, bisa edo esaten den hori, baldin eta jendea bero baldin badago, eta gogoa baldin badu kantatzen ditugu, zure begiek, eta beste. Kolana, kolanetan egiten dituzten. Esateu gaur egune olako letra bat asmatuta, Okerragoak ititu erregetonekoak, Pako Aristik idatzi zean. Bai, egila da hori, Eta normaltzat ematen ditu. Oida, eta normaltzat gotitu gainea, Alaxe da. Ai, ama. Bueno, hemen betu, karamelua intzaigu. Horre inde beharra. Hemen ikusezue, betu nola jarrituten. Txukun. Danak hilaran, gora beira. Eta, guain botako etena da hemen, karamelua gainetikan. Eta gero, nasketa bukatuta dakaunian, botako dio gainean, txokolatekin aztuta, eta laberatu ingo dugu. Baina lehen da bizingo duguna da, erreportai bat ikustea jungo ba. Behitu, hau esatezua karamelua hemen, kriston peuta gehatzea, saia izatea, kentzien bertiotikan, truko bat, jakutiko izuet. Ura jarri, berriro zutan jartzen dugu, eta irekin bat emateunian, txukun jutea. Izatean hemen jartzen badeu eta ur berua jarri berdeuta danak entzeko, baina hemen irekin txiki bat emateunian, segituan ja, garbitu itea garbi, eta errez garbitzen dugu. Izatik amestela peuta gelditzea, Eta hemen, zutan jarrita, erraz. Bueno, ikusiko zu, erlezan baten ganagoaz, eta bere erlek ezautuko ditugu, eta segituen gado egueltan. Guantxe arte. Eixo, Joseba, seguran atorrizate, seguran garek, ni Eugenio neok, eta erakustuko izuet nire erleak, eta nire erleekin eitxoan lanak. Oain erleena juteko, erle irikitzeko, lehenbizik kea zeok egin beharra. Keak inaitzeituk, aplakatu. Gaur oso biro nazeok, oso mantxo ongo etuk. Nik oain txispero hartu diat,
hartuko dira txos bat, pinun zuztarradek, erratxinez egonek, honei mango zioa zu, eta gero jarriko dira edor, behorran kaka, lehorra, harrek egingo dira aukea. Beitu nola zu egin doon, kea indi hau, eta hori jarritzi behar hau guru zorroa. Oain errele bat irikik jodeanik, abaska bat eta dira barroti, eta erakutziko izuet, erlez beteta nola daun, ez dieken nola idien, eta lehenbizik enduko zu hau telatue. Gero telatu nazioin beste kapa bat zeuke, beste kamara bezala, hol bat, biok enduko zu hau eta salduko ituk erleak. Oain aituk ez dieken, ez die karreatzeko, haidien garaien, ez dik estankauta gehiago behar. Behar dan tokie ez die gordetzeko. Bestela familia egiten de puskatu. Ez die eta polena asko kartzen dio bain, baina familia berrik asko haituk jaiotzen eta mantentzeko behar die. Eta orduan erlezainek egin behar dik, erlea zaindu, noiz behar don altza, noiz behar don beste gela gehiago eta gauza hori. Oain asko daren toki jongo etuk, 5.000, 6.000, eta dana betetzen dien garaien 50.000 igual. Tamaina hortoko zulon jaiotzen de garra. Tamen behekon, ikusten ditu txuri nola daren txiki batzuk, txulon barrun, hori lar bat eituk. Betu hor nola daien bate polen hankan, hor beheran. Beheko izkinan egurren gainen, pelotatxo batzuk hankan, hor txen, hori de polen. Erle batzuk giltzen haituk, geneala daik, danoe eizu pasatzen. Erle gultzi giltzen badia, esaten die, 4 urte barru mundue bukatu ingoala. Nik etzekiat hori pasako dan, edo beste gauza batzukin bukatuko da. Baina esan egin die, erlea beharrezkoa de polinizazio egiteko. Erle lorak krustatze ezpadie batekin da bestearekin, lorak klaseatetik bestea, polen biltzen daiela, bateko polena hankan ematen dik, eta behajea osau barten pasau guztuk etzekia zemaiz zuaitz eta lorak, eta orduan bateko polenakin bestea ernaldu egin dik. Hori eki ezpada, harra eta emea alkarrekin ezpadia ibiltzen, umeik ez da jaiotzen. Eta frutalik ez da jaiotzen. Hemendik ezin de bizi. Ez dik engainau behar inor, ez da erlezaintza eta ez diken urtero, ez da lineala. Urte bat osona, beste oso txarra, beste erdipordikoa, eta gardokun bizimailan, hilean aitzenen nomina bat, soldata bat espalima dauket, ezin aiz bizi. Oain erakutsuko izuet, nire erle egin duen estimotak. Genealen adituk udaberriko milalorea, eta gero basoko mendiko estia. Milalorea bat kremaseok, eta bestea zeo likido handio. Esti eta danen likido otendek, baina esti natural guztia otendek gero gorputze hartzen. Hau da milalorea, udaberri egiten duena. Udaberriko estie, oramota guztik egiten die. Eta hori izaten dek esti goxo bat. Ingo diago hain hau, utzi hemen, nartuko diago, beste motea. Hau da, basoko estia. Hau egin die txilarra, sasia, lehen da bizi, gero txilarra, eta gero aritzak edo arteak ere ematen di, melaza. Daitzen zaiona, kozo bat, oston izdetzen dik, zerrein modu bat, harrekin egin die nahaztuta. Nere guztuako oso esti honadek, oso sabore honekoa. Nik esti hartzen dira goitzen, emazteak ere bai. Egunero, kotxaila gara hundi bat esti hartzen dira nik esnearek. Haupa Eugenio, artista zea eta ze ondo zaintzen duzun erliak. Eskerrik asko eta hurrengo erreportaia beakin dakau eta akutziko dugu kandelak nola iteitun. Irrikitan nago ikasteko. Bueno, guantxe arte. Eta gurian jarraitzeko, hemen ikusi guendikan beru dago, pixkat. Karamelo, baina ikusi gauza polita, Oinarri harra auki berdu gaurko pilak. Hemen utziko du pixa gehiago gortzen, gero nazketa barrun sartzeko. Hemen naztu behar duzu guen. Azukre, esti... Esti, gure alaba bezala. Hoixe, zemuz da bil esti. Aurreko netorri zala honea, bai. Bai, hemen izan zantzuekin. Bai, oso ondo. Bueno,
botatzen jarraitu, zurekin bira hontan eso ze aterako Ba, gaina? bai, emanaldi batzuetan etorri da, diskoan ere grabatu du, kantu pare batean, eta bai, hori... Bikain, bai. Bai. Ala dek, nei aita begana bultzatzen zia, eta aita batek ez bai bultzatzen, Italianoek esaten bezala, familia. Hor batek esan txigun sale sosetan, jode, el arguiñano ha llevado a su hermana, ahora a su hijo, dentro puedo traer al nieto. Elitza getxarra, Elitza getxarra. Eta guatzetik. Bueno, hemen, dena botako dezu, neurtuta daola. Vale. Hau ere bai, baino kanela pixkat, eta esentzia pixkat. Pixkat, bale. Beste denak, Oie danak, osoikan. Orden bereziren bat Ez daka ordenikan ez, zatekan gero naztuko deu, hemen behitu Vale. emango izut irabiatzeko, Oso no. eta jungo zea txiri lase. Vale? Dona bateako, Karri, fardezkan abazu, eta hemen goiara pixkat estilla peuta geratuko eta gazta laguntzeko. Pixkat, bai. Vale. Zertzuteko. Bueno, eta lehen esan dezu, hola, gezurrak, gezur batzun arira, hola, unibertsalak dianakin moldatu ezuela azkenengo diskua. Bai. Ze gezur dia horiek? Bueno, gezur desberdinak ez, bederatzi gezur. Adibidez, diskoa hasteko John Mayan verso sorta bat dijua. Bai. Eta bueno, begira, zatitxo batean esaten du adibidez, ez? Eta munduan ibiltzeaz eta aritu gara, ez? Eta badakizu, esaten du, oso polita esaten du, badakizu New Yorken Empire non dagoen, badakizu rabe bat non egin Londonen, eta ez dakizu Barkoxe Euskal Herria den, ez? Orduan pixkat hori da gure gezurra, ez? Askotan, joaten gara ezagitzen bat aldiz, ezagutzen dugu korrale jo, eta ez daki zer, eta bestia, eta gero ez gara gure... Eta gero emengo baiarak eta emengo gauzak eta ez ditugu ezagutzen. Ez, baina jende asko ezagutzen du, Indonesiako olatuak eta ezagutzen ditugu, baina gero ez da, 50 kilometroa. Karrantzako gazta ez dakik usein dan, Ez da, ez, ardi mutur beltzare. Bai, guantxe esan dezu egia. Bai. Orduan, bueno, hori da lehendabiziko diskoan azaltzen den lehendabiziko gezurra, ez? Gero bigarrena Anelabakak egin du. Anelabakak oso modu politian ere islatzen du, bera ama berria da, ez? Eta nola askotan saritzen zaigun guri, gizonoi, ez? Eo zer gauz egiten dugulaik, saritzen zaigu izugarri, ez? Zure senarra zemajua dan, nola zenba denbora pasatzen duen parkean umeakin, ez daki zer, ez? Pizkatin da eta izugarria, ez? Eta anek oso ongi ematen dio buelta argudio horri, ez? Eta, bueno, esaten du, zea, ez? Bai, eta komunea joteko ere denboek ez du izaten, ez? Eta bat, eta beste, eta, bueno, pixkat, oso humoretsua den sorta bat atea zaigu hor, ez? Ona. Bai, alegia gizonoi, ez, emakume baino, errazago saritzen zaigu egiten dugun edo zer, ez? Bueno, hori historian zehartze esanik ez, eta, bueno, holaxe ez. Eta horren lekuko zain nahi genuen. Hirugarrena da Beñat Gaztelumendik egindakua eta Donostia buruz hitz egiten du, ez? Eta, bueno, Donostia, ez? Hain politia den Donostia, baino Donostiak ere batzutan baditu bere utsuneak eta bere, ez, etxe bizitzen prezioa eta joera desberdinak, ez? Eta, bueno, maitasunetik eginda dago, oso modu, zean, ez, kariñosuan, baina, bueno, jartzen du pixkat atentzioa, hain politiak ez dien gauzatan, ez? Donostiko hain politiak ez dien gauzatan. Gero, Oiana Aranak, adibidez, beste gezur bat, ez, aipatzen duena da, askotan esaten dugu, gazteak direla etorkizuna, ez? Baino gazteek, ostras, askotan proiektu bat aurrera eramateko, independizatzeko, eta barrez, ze arazoak dituzten, ez? Pixkat horren bueltan egiten du oso sorta ere, oso politia. Eta bera, hortan kantatu dut adibidez estikin. Ze oso parez etorren hitzek esaten zuten egin, nik botatzea, tak, berso bat, eta berak erantzutea. Nik botat, eta berak erantzun. Nik botat, pixkat, bueno, intergenerazionala den elkarrizketa, ez? Eta holaxe jarraitzen dugu, Xabier Amurizarekin, bueno, bersolaritzaren inguruko gezur eta egiak, gero Jon Sarasuak euskeraren ingurukoak aipatzen ditu, Andoni Egainak, bueno, gure artiston eta itzal eta argi eta miseri eta joera desberdinak aipatzen ditu, eta nik uste horixe etzaidala azkutzen. Eta hauetanak, Mikel, euk
pixka gaia jarri jau bertsolai eta behai garatu die, edo esan zena joan inda behaiek etorritu gaiak inda behaiek bota bertso, nola kudeatu dugu guztia? Nik bota diet, zera, enbidua, ez? Vale. Baina noski, egin duguna izan da baitaren negoziatu, ez? Azken finean, berso sorta eder bat egiteko bersolariak gustora egon behar du, ez? Eta izan da negoziazio oso politiaz, egin duguna da bederatzi doinu desberdin hoiek adostu, ez? Neurriak, esango genuke, ez dira errepikatzen, neurri guztiak dira desberdinak, ez? Badago habanera, badago dezima, badaude koplak, badaude amarrekuak, zortzikuak, txikiak, handiak. Lotzen juten dira besti bat bestiakin, edo... bueno, abesti independienteak dira. Baina egin duguna izan da, hori ez, adostu alde batetik neurria, eta bestetik gaia, ez? Eta bersolariak beren aldetik jardun dira, testu egiten, eta ni nire aldetik jardun naiz doinua egiten. Eta gero, batu egin ditugu. Eta gero, batek zer eskatzen zuen bestearekin, hortxe bilegia, ez? Asko galdetzi jotzen ben jende nolako elkarlanetan zenek zenei mareatu dio gehiago. Bueno, nik mareatu ditut, baina ez asko, Ez asko, onda... Bakoitzan nortasuna horreteko, eta hor orduan zirikatze puntu bat tengo, bertsolari bat zirikatu gabe, etxiok... Ez da bertsolaria, ez da bertsolaria, ez da? Bai, bueno, hori, ez badago humore asko dago, ze hontan, baina, bueno, karga de profundidade txo batzuk ere bai, Hor, ostras, mingarriak diran gauzatxo batzuk, eta ere badaude. Beraz, nik onbidatzen du jendea, Entzuntazue, bakizue, gaur egun, erosi diskoa, etortzen bazarete gure kontzertu batera, baina plataforma guztietan daukazu, YouTubeen, Spotify, iTunes, bestia, Amazon, leku guztietan daukazu entzun gai, eta animatu zaitezte entzun, eta gozatu gurekin. Ze ona. Eta zelan polita olako gauzakitia, esatetzun nien bezala gaina elkarlanen, bakoitzak botatako bere bertsuakin, geho zure doinua moldatu, ze izan da lehen dabizi, bertsua ondo entzun, da geho gainetik ja doinua sartu duzu, edo... Bai, doinuak nik ja planteatuan euskan, eta sortak etorri direnean, egin duguna izan da hori pulitxu, ez? Azkenean, adibidez, alabakin kantatzen dudan hortan, ez? Etorkizuna zarete kantu hortan, ez? Nik inaukan eginda askoz erritmikoagoa eta askoz azkarragoa. Baina hitzak etorri zirenean, esan nun, honek merezi du pixka bat, Orduan, egin genuen, eginda zeona, alde bate hautzi, eta bai, doinua errespetatu, baino berregin, ez? Eta hori gertatu da, eta, bueno, hori da azkenean, ez? Beira. Eta kantuan bakar... Sukaldaritzaren simila, ez? Simila edo parekotasuna izan. Segun ze osagai etortzean, no? Karo, ik dauzkak angula batzuk, ez? Baina ez baituk ondo sukaldatzen, zertako. Bai. Zapustu iten dek dana. Eta, hoi guztia, zuk gehitu diozu zerbait, edo letra bertsolarin koplak dira? Letra bertsolarin koplak dira. Nik hitzetan ez dut zer koma bat ere ukitu. Eta gehiago, kantatuta batzutan, etortzen dira testuan, gero kantatzen da, eta nik pasatu dizkiet beraiei, eta gero beraiek noiz ikutu dute zerbait. Ze entzundakoan, esaten dute, bagira, orain entzun dut, eta beste huelta bat emango diot, eta esaldia baldatuko dugu, edo honekin dar gehiago dauka, eta baina bai, hitzak era bat bersolarien lana izan dira, ez? Ni hor ez naiz sartu ere egin. Eta esan deun bezala, musika munduan hor, pixka sirikatu inberduela, bueno, bertsolari munduan alegia, musika munduan ere bai? Pixkat barruan iristeko... Bai, hombre... Sirikatu inberda pixka batzutan, ez da? Autentikoa izan behartzea, ez? Nik uste, azkenean guk, eta gehiago hemen Euskal Herrian, ez? Gure artean guk, gure proiektuak defenditzen ditugu gure gorputzarekin, ez? Gure buruarekin, eta ez baduzu benetan sinisten, eta ez baldin bada tripatatik atera egiten duzun hori, notatutea. Hori garri iten da, eta gaina ez duzu bide luze izango, ez? Bueno, dana... Beira, gezurra hortan bai ez dala ona. Gezurra hortan ez da ona. Hemen zenbat botako jot? Hori gure ire kontu, gehiagi gabe. Hemen nadezuela goiareka puntxa bat, tak, eta hor txorrito txiki bat. Eta guen txokolate botako ditugu, eta hori ere prest dakau ja, hor gainin jartzeko. Ondo. Piskatxo bat. Eta zure kantuak beti izan dia zirikatzaileak, zure... profesional ibilbide honetan izango zian garai batzu zirikatzeko gogoiokin beste batzuk, ez dakit. Claro. Bai,
azkenean zure ibilbidean zehar, ez, zure bizitzako uneak ere islatzen dituzu, ez? Batzutan egoten gara triste, beste batzutan egoten gara alai, garai batzuk ditugu pletorikoak eta zea, beste garai batzuk ditugu bajuaguakoak, ez? Eta hori ere musikan igartzen da, ez? Bai, igartzen da asko, izatek hau guantxe maite mindu ego. Bai, Hone, bikotia gutxi ziogo, Maite minduta baldin bago, itendek, maite mindutako baten kantua, ez? Eta baldin bago, momentu hartan, ezakit, bikoteakin banatzen, beste modu bateko reflexioak egiten dira. Ez da loraldi bat, beste histori bat. Eta beste pelikula bada, ez, hori duda izpiri gabe. Bueno, hemen, hori, listo, betu. Ingo dugu nada. Listo dakau. Karronea. Jarriko dugu hemen. Hone, ya, txokolate botako jau gainea. Vale. Maravilla. Egarra indiu. Egarra iten nahi gara, garko hone bai. Betu, hau dena barroa. Eta hemen ikusi zuen ja, bai, gogortu dala, ikusi zuen. Txure harraka. Eta guain honekin barruan zezanik ez. Hone ire, behitu pixka sigortu deu. Guain utzuko du pixka toztutzen, joia botatzeko txokolate eta ez negainakin bateak ganaxa egiteko esan deuna. Hone ingo dutena da mingaina pasa. Bi vuelta eman, dena ondo naztuta daulako ja. Eta molden barruan sartuko deu. Eta moldea labea. Ondo. Bueno, zuk sozia den da gozointza eta asko ez diezu emango, ez da? Ez, gozointza da igual gutxi nahi duguna, ez? Izaten da, ez? Arraia edo aragila askotan, ez? Labia edo parrilla, baino, bai... Zer ikusten zeizu gehiago? Hola, kostilla batzuk, txuleta batzuko oli asko pixka parrillan, edo arraia izalia zea gehiago, arraia? Ni xapu zalia nahi. Xapua, Xapu zalia, eta bueno, aragi zaliare bai. Xapu ekio errefritora arrogota, eta... Eta lagungarri ze gartzi jozu. Leheno, tio, o horrekin batea hola entxalada bateo zeo ze gartzeko? Entxalada batekin nahikua. Bai. Bakoitzari bere lekua eman, ez? Nei etzegana gustatzen eta badago joera batzutan, ez? 10 gauza itekuak. Bai. Hoi nik esate beti, ez komplikatu, zein godeu? Hau, principala, bale. Hau, principala eta launtzeko gauza bat, eta igual aurretik zepikatzeko. Zapaltzestiona, baina bestela da, venga. Nire hori adibes, arkumia kasunien, arkumia jatea junda, atea eta horkila, gehotzak ize, arkumia izte jako goi gabe. Letxua eta tipula. Eta geho kafiak inola, gaietatxo bat, aurrea. Eta listo, eta geho musen, hori bai. A ver si ne patzen geho. Bueno, hemen txe, dena horreatu deu. Bueno, pixka txukunduko deu, geho ganaxa ingo deu, eta berriro guaz. Eugeniona, ea nola ititun belatxok, eta ze estimota eta eakutziko izki guantxe. Berera gana guaz, guantxe gaude gueltan. Erlea familia inaitzi garaien, itxen pasatzen da bezala, tokik ezpalin badauke, familie jaiotzen haitu berri, eta tokik ezpalin badauke, erlekumea botatzen dik, partitu itxen de familie. Eta hau jarri bartzaio, gainean tokia izateko, erlea beti hasten dek. Ez die gordetzen, goitik behera. Eta horreatik jartzen zibago. Eta gero ez die kentzen diun garaien, hau kentzen zibau neguako, beheran usten di hau familie, neguako txikitzu itxendek, orduan bekoa nahikoa di neguako. Eta ez dikin hau kentzen zaio. Beto, hau de lauki bat, eta hemen aztetuk ez die gordetzen. Beheran jendea, familie daunen, zango nuke itxeko despensa bat bezala dela, hau beraiek neguako gordetzen. Ez die netzako egiten, beraientzako egiten die. Kandela bat egiteko, lehenbizi batek, sanlekek, erdera esan da materia prima. Erle egiten dik argizari, eta atzen di bere gorputzeti, ez die gordetzeko, erregine garrauten hartzeko beste hortako. Eta gero zahartzen danen, eta ez die kenduta azala gehatzen danen, hori ikurtu, gaiteztu hau, holako tortak egin behar die. Eta gero, berri zartzeko egin behar die, laminaok. Bazerek, plantxak, egin lehizkenak, baina erle bat, bi hiru dauzkenak, berak, norbeak egin zaizkek. Hori berotuta, mentxak. Baina nik adibidez, tako hori, bihaltzeztu bat, Espaini maila lantoki askoz ere, baina Kastillona. Azin ditzenetik bertatik biltzen eok eta urtero. Eta gero bihaltzen ziek, horrela ina.
gaur daun temperaturan, euskitan erbitzen baitek pixkat oso flexible geratzen den, baina hotzakin egiten dut gogortu. Eta pixka bat, egin bardiat, butanon gainen olesen pasau, flexiblea geratzeko. Bestela egiten dut puskatu. Kandela etxeko, pixka bat egin bardi berotu. Zuun gainen, beha zu ikutu pixka bat bihuntzeko. Bihune daula, egin bardi hau, soka moztu, metxan jarri, eta gero bildu. Eta gero aitzenean, pixka bat berotu berriz ere, eta erantzi, kolatzeko. Pehauta gehatzeko. Oain, suertez, argik ez di paiatzen, lineak eta ondoz ere, lehen gara ipaten bezala izek ez ditu puskatzen, eta gaur rutina bezala saltzen da gauza bat ezte. Kapretxoso batek gaonetaneko olentzeroi jartzeko, bestia egiteko, umeantzako, jende kapretxoso bat zeo, amaberkina jartzeko, etzegean nuako, eoste ituena, baina ez da rutina bezala perin saltzen dani. Zerbaiten hiloa batek esaminan bado, beste egin bado, amona pristez du, baina bestela normalen ez ditu gustatzen. Baina bazeo jende bat, fedea daukena, alako santui jarri bardiona, etxegia zer, eta holako jendeek, eamatez. Nola da, erlendi datorrena eta erleaz nola da sagradu, lehen hau ez erlei esaten zikoan, itxeko nauzi hiltzanen argizari egitiko. Eta argizari behartzean, sepulturan pristuta eduki, animea zerua guruta. Baina bai nola antomilean emate joan, argipe, zuzenen hundetu, zerua. Joseba, haber nik erleekin egin dia lan guztie. Haber zuen guztoko izan dan, eta agur daurren arte. Aupa, Eugenio, eta gora erlesainak. Ze gauza ona, esaten bezala. Ez dira behar egiteuek, kendu, baina gudan hori goxatzeko atea, eta geho berri zaindu, urrengo da, berren bere loratzeko, eta nola ez, gure munduai polinizazio bereziago emateko hain garrantzitsua dana, ez da? Hori da. Bueno, Eugenio, urren arte, bezarka bat, eta gurean jarraitzeko behitu hemen. Irekiten hasi zaigu hemen, ez negaina. Eta goen da, momentua, botatzen diouna. Txokolatiai, kakahuetiak, bale? Hor gainea, ez negaina. Eta guain, moitzen hasi nuen lehenuo, zatik, anazten bagia moitzen, ostuitea, eta inberduna, geldikan utzi momentu bat, txokolatian barruaino beru iristean ordun azten geha moitzen. Bai, bestela ostuitea eta gero ez du ondo ligatzen. Ordu guain utzi behar da hor, 2 minututxo, eta gero menito batekin liga egiten dugu. Eta hemen, zuk nahazu ate hau. Atea, jain dugu, ostu zaigu, garrantzitsua, atera, papela kendu, eta pare baxerra moztu, platera datzeko. Bueno, Mikel. Bai. Esan dezu, bihar bertan getxo. Bai. Bihar getxon daukagu. Bai. Gero bira nola jarraituko. Eta datorren hastian, hilan 31an, igandez, daukagu errenterian, niesen aretoan. Eta oraingo zoietxek, eta gero etorriko dira gehiago, eta iragarriko ditugu sare sozialetan, eta... Sare sozialetan, nola, Mikel Marquez jarrita topatuko zaitugu? Bai, bueno, nik ez ditut zea gehiagi, eta, bueno, nire ingurukoek eramate dute zen nite sasustreutza nahi. Bageabi. Baina, bai, baditut Instagrama eta Facebooka, eta gero web horrialdea ere. Web horrialdean beti dan aktualizatuta egoten da, 3 bikoitza, mikelmarquez.eus. Eta hortikan... Eta hor bai argita garbi jarko zuen, nun zaudeten, bai, non gauden, eta hori da. Bale, eta lehen esan dezu, diska eskuratu aldala zure kontzertutan. Bai, kontzertutan. Webetikan ere bai? Bai, webetikan, eta edozein dendatan, Hori banatuta dago, oiko dendatara, elkarren bidez, elkar banaketan bidez, eta edozein lekutan aurkituko duzue. Ez gainera publikatu dugu CD-an, baina baita ere viniloan. Ona. Hori gu erromantikoa gara horrendikan. Euskarriak gustatzen zaizkigu. Metxerokin ibiltzeko, ez da? Hau xerratu ingo dut? Bai, xerra moztu horrela, platera erateko. Eta behitu hau, nola azten ligatzen, eta inberdu brillo, ikusten ez brillante galditzean. Hola geratu behar du, Eta hau, ostutzen bada, gogortu itea. Aidez, bombona baten barrua iteko, edo behin hotza daunien bai mangatxo baten sartu, eta puntxa batzu jartzeko, baina gaur epelian jarriko jo. Horrela xere gauza egarra izatea eta. Bitu ze gauza hona. Marabila. Egarra indegu. A ber, bat, eta bi. Ezin jo, Hartuko du mendikan, horrela xe.
Itupeiko platano horiek, baitu hori bat biztan jarri bat etorrera, platano ikusteko. Area beira. Eta, bitu nola geratu jane. Kate barein. Earra indigo gaurkoan. Hola, xe jarriko jo. Eta guen, goiara batekin, jarriko dugu, a ber. Hemen txe, horrela. Epa. Eta zurire, bai, bestia triste ez diaulako. Ire emango jau. Ondo, latxa. Ondo banatutakoa, Bai. Hobe izatea. Dudik ez. Bueno, lagunak, eskerrik asko horre oteatik. Eta Mikel, zuri, Plazer beste hutsa. diska bat plazaratu, guri goxatu, eta zure ikustea goxatzen jarraitzen dezula, eta jarraitu. Hoi beste de urte garrazoia. askoan. Plazera handi bat. Bai, gauza bera. Eta, ea, festa giroan ikusten gehan. Hoi da. Agur laguna. Aio, anoi.